korrika danona da. Euskararen alde gotea eta egitea, egon bakarrik ez. Tranquil, ez dago prisarik eta danok da eta 500 kilometroa. Eta ikastolako gurasoak lekukoa eraten, bai? Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Honepe ikastolakoak, bai? Ikastolaren izenean, ez da? Ondo, animau, animau! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrikan bi urte dipen. Eta oingoan, udalaren euskara eta kultura bat. Ederto! Bueno, Ane Amaia eta lagun gehiabe bai, Eta oinako beste milakoak da Baionara ertzeko. Andoainen hasi eta Baionara erte. Tipi-tapa, tipi-tapa! Beramen beste gazte bape! Ia, zertu etorri zarie gogor, baba! Euskal Herrian! Euskaraz! Euskal Herrian! Aupa, aupa! Tranqui, posa! Eta urrengoa 1502 kilometroa. Eusko Elkartasunakoak, ez da? Bai? Jon, zela, eta bagoaz, aldaz txikitxue dau, Errez pasauko dugu, zta? Aupa, animo elgoi barren. Hori, lekukoa eskuz aldatu. Ia gaztiak, bai? Gaztiak pankartaren atzetik, bai? Aupa! Bai? Eta onkotan sortuko ekartu dabe, ez da? Hemen gaude! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hauka zuen! Beratu esku horrek, Hauka zuen! Notatu euskera? Bete ikusi beste egiten da! Hauka zuen, zorizonak elgoi bar! Pena ostekoak! Hauka neska, zuen hartu zari, zuek isiako zari, Bizikletak bezez atzera aurrera, eskerrik asko. Tipi-tapa, tipi-tapa! Lekuko bezazuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Venga, preste euskera jasotuta iru! Hauka zuek! Txarra, Gazti horreitxio, hemen gainera errez, aldaz beran, Ez da kostaten bat. Ia, tipi-tapa, tipi-tapa! Zoitiraino! Pasau dugu? Akabo. Baldango da, Da, no ze toketan da. Aldapa toketan da. Da zeu eripini.
baina zuek pozik. Ez da, karoa, aldaz goran be, egin bida. Nion eskumako aldera. Plaentxik hori badago, plaentxik hori. Baitxe, eibarrek hori.